Arratsaldeon, Azpeitian sortua iparaldera jina duela 7 urte inguru. Hemen iparaldeko irratietan lan egiteko hartu ninduten eta nire solasaldi hau 2 zatitan banatu dut. Lehen zatian aipu batzuaren bidez eginen dut. Aipu batzuk jakinek atera zuen aldizkariak atera zuen monografikotik aipu batzuk euskara batuaz eta bat egiten dudanak aipu horiekin batez ere. Eta bigarren zatian gehiago iparraldeko euskal irratien errealitatea, eta bat egiten dute berarekin herriak duen errealitatearen zati handi bat ere gukola bizi dugulako. Eta beraz, nik uste nahiko analizi beretsu egingo nukela euskararen tratamenduaz gure irratietan. Eta aipuekin abiatzeko hasiko nintzateke Jose Azurmendi 78an aipatu zuena o errantzuena, herri batek hizkuntz batasuna behar du, kultur batasuna lortuko badu, eta kultur batasuna behar du herri bat izatekotan. Da bazen bigarren aipu bat ere, nazio batek hizkuntza batu bat behar du nazioa o nazio gisa sendotzeko, ez auzune sakabanatu gisa biziraun bakarrik. Gero, beste 2 aipu aterako nituzke, 74an beraz hemen, eta goizean aipatu den gizan Baionako biltzarra izan zenean 74an eta Txillardegi batasunaren oinarria jarri zituenean batasunaren historiari ekinez hasiaz, beraz Lafit eta Lartzabalek aurkeztu zutela proiektua. Ez dakit gure zenbat entzulek hori jakinen duten, beraz Lafit eta Lartzabale izan zirela euskara batuaren oinarriak ezarri zituztenak, ez? Eta usu entzuten baitut, edo entzun izan dut, batua ez dugu ulertzen, Euskal Telebista ez dugu ulertzen, euskitze ulertzen dugu, baina pilotaz ari delako bakarrik, edo Andona Izpuru aroaz ari delako bakarrik, noski, baina ekonomia, sozial, politika edo beste hainbat gaitaz aritzeko, hiztegiare behar da ekarri, ez bakarrik pilotako hiztegi, ez? Aldiz, ona irratitara etorri nintzenean, entzunean irratietan Michel Itzainaren, Itxasuarraren hitzaldi bat Salvadorretaz, nire hartan pentsatu nuen, hau ez baldin bada batua? Zer da batua? Hain nintzen entzuten, enetzazen batua erabat. Eta konturatu nintzen, ari zela irakurtzen idatzia zuelako. Beraz, idatzia zuen, alfabetatua zuen, edo Sarritonen solasaiek entzuten dituenean, enetzazen batua. Ez nuen ulertzen nuntzegoen batuari buruzko arrengur hori nundiz etorren, zaiatu nintzen ulertzen, baina kosta zitzaidan, ez? Batez ere, hauen solasak entzun da gero, ez? Eta nahiko nuke ere beste aipu bat aipatu, Torraldaik bildua jakinen, Arantzazun izan zen batuaren kongresu famatu hartatik landa, bazirelako hainbat kaseta, batasun horren kontrakoak, eta idatzi zuten kaseta hauek, herriak, atxerik gabe, herriak erakutsiko digu nolako batasuna behar degun. Herria zer da? Ikasten jardun gabe euskera dakin herria. Euskera ikasten jardun gabe euskera dakin herria. Eta hori ere, hainitzten entzun dut, etxeko euska, benetako euska, zertarako ikasi euskera, zertarako balio du kanpoan ikastea, eskoletan ikastea, etxekoa baldin badugu, herrikoa baldin badugu, zertarako balio du. Eta hor da, komplexua da
hitzgakoan, ez komplexua. Hemen dugun komplexua hizkuntzarekin da euskerarekin gure arlo familiarretik kanpo. Hiru aipu gehiago Irene Arraratzek egindakoak Berriako euskera zuzentzailearen arduradunak egindakoa. Euskara batuaren helburua eta lorpenetariko bat hizkerak eta euskalkiak elkarrengana hurbiltzea gero eta urrunagotzen ari baitziren mendeetan. Bere mestizoan, nasian, batuak nazional bilakatzen du tokian tokikoa. Nazional eta tokian tokikoa. Kontra jarrian badira edo batzuk kontra jarrian ikusten baldin badute nazional eta tokikoa, berak erraiten du azken finean hor lotura hori. Ireneren bigarren aipua. Zer kabitzen da orduan batuan. Euskerazkoa den guztia, oro, bai hitz, bai joskera. Irizpide batzuen arabera biztan dena. Nork bere batua behar du egin. Eta hori da, irratietan, saiatzen garana egiten, nork bere batua. Koldo Zuazok ere, aipatzen du, Ipar Euskal Herrian ari garela, olako batu bat sortzen, Baxena Farrera, Lapurteren arteko batu bat, eta pentsatzen dut ere, irratietan bide hortatik guazela. Ireneren azken aipu bat, nork bere izkeran oinarrituriko batua egitea. Azken batean, geure neurriko batua, dakigunetik ez dakigunera. Eta kazetaritzari ongi datorkion azken aipu ba, norako eta norentzat ari garen, norako eta norentzat, moldatu mintzoa edo idazkera. Komunikatzaileen dotrina ABC hau da, hartzaileengan egokitu, haiek zeuretzeko. Eta hori da edabideon, kasu honetan, bai herriak edo bai guk saiatzen garen egiten. Moldatu, gure entzulentzat, hartzaileengan egokitu eta haiek geuregan atzeko. Bite aipatzen da, ispilu garela, irratiak badira gure euskaldun komunitate honen ispilu, bere aje, bere zailtasun, bere onurekin, baina badugu ere responsabilitate bat, badugu ardura bat, eta hitzain izatea. Gu behar dugu hitzain izan, gere neurrian, ispilu hitzain, bien arteko oreka hori. Eta bukatuko aipuen atalau, Idurra Eskizabalekin, ulertaraztea euskalkiak batuan daudela, batua direla. Eta hori ulertarazteko ezinbestekoa da, euskara prestigiatuko duen diskurtsoa nagusitzeko baldintza jartzea. Subalternitatea eta konplexuak erantzarazi. Subalternitatea eta konplexua. Bi hitz gure euskal komunitatean erroturik ditugunak argi eta garbi nire ustez. Eta bigarren atalari hasiera emateko, beraz, Euskal Irratietan euskeraren arloari buruz erran dezaketana da, euskalki edo euskararen beste aldaerak nahazten ditugula gure programazioan azken 25 urtetan. Nahazten ditugu naturaltasunez, siberutarra, etxean ikasia eta eskolan ikasia, Baxena Fartar Lapurtera hori, ikastolan ikasi duten euskera batu hori, Txingudi Bidazo inguruko batu hori, batzuk Gipuzkera deitzen dioten hori, deten bat eskapatzen zaigulako, eta beraz, hor, saiatzen gara, gure batu bat egiten, baina bakoitzak bere tokiko aldaera horri uko egin gabe. Gero aldiz, gure eguneroko lan moldean, gure kazetariek aurkezlek egiten dutena da, ingurune geografiko ezberdinetatik heltzen zaizkion informazioak hartu, irakurri, moldatu eta beretu.
kasu honetan, goizez, ustaritzetik berrizailak aurkezten direnez, moldatuko du, beretuko du. Berrizailak egiten baldin badira mauletik, beretuko du ere. Behar du lan bat egin, beretzen lan bat eginen du berak ere. Eta hori da gure lanik zailena. Gure beharrak zein diren, beharrainik ditugu, terminologian frantsesaren uain ikaragarria dugu, siglek itotzen gaituzte, itzulpen hainitz egin behar ditugu frantsesetik, itzulpenak fite egin behar ditugu, ez gire itzultzaile profesionalak, ez gire filologoak, kazetariak gara, eta behar ditugu terminologia guzti hori moldatu eta molde errez batean gure entzuleri pasarazi uler dezaten. Ze gure entzule batez ere, telebistaren bidez edo prentsaren bidez, frantsesezko hitz guzti horiek janik barnatu dituzte. Guk erakutsi behar diogu, euskeraz eman behar dugu hitz horiek, baina ulerte arazi behar diegu ere hitz horiek hori erran nahi duela. Beraz, lan hori da egiten duguna eta egia erran nahiko bakarrik. Bakarrik. Autodidaktak garela erran dezakegu, neurri batean. Euskaltzaindiari deiak egin dizkiogunean erantzuna izan da batez ere egin. Euskeraz. Hori da garrantzitsuena. Beraz, egin egiten da. Gero nola egiten den, edabideok dugun erantzukizuna hizkuntza baten garatzeko funtseskoa dela badakigu. Eta orduan, kakotxartean bi hiru jende gure onduan jarri ditugu, bat Pierra orduguna, Txekopar eta Antxon harin ordoki Baigorritik eta beste zenbait, jarri ditugu gure testuak entzuten, azpimarratzen, gorriz normalki, eta beste zenbait ere lagun gaitzaten, hiztegian, terminologian, eta gero biztan dena berria, kaseta da guretzat, gure katixima da berria. Zeren hiztegi gintzan, barne produktu gordina, kapeia, dirufuntza, hor badira hainbat eta hainbat, egunero. Terminologian behar ditugu itzulpenak egin, eta gure oinarria da berriar lanaz baliatzen gara. Biztan dena, gero erraminta tresna bat sortu da nola erran, interneten duguna, frantsesetik euskerara itzulpen azkarrak egimaten dizkigutenak, hemengo tradizio literarioa oso kontutan hartzen duena, eta hori oso importanta da, eztabaida hainitz baditugu gure artean, terminologian, batek raiten du, hiztegiak audio, ze hiztegi, Eloiarren hiztegiak audio, euskaltzaindiarenak, eta batek atartzen, landek audio, landek! Nik ez dut horren aurrean, amen. Beraz, hor nola arran guretzat bada tresna bat baliagarria, oso baliagarria, eta guretzat sekulako laguntza ekartzen diguna. Eta biztan dena akatsak baditugu. Akatsak baditugu, nori nork, argi eta garbi zuzendu barrekoa, mugagabearen erabilera, zer erranik ez, aorganikoa, deklinabidea, ergatiboa, badut zerrenda luze bat. Hori da gure erronka nola horiek, garbiketa horiek nola egin.